Bueno, gain, Baionatik, Nafarroko mugaraino, lapurtarren itzulia burututa, protagonista izan zera igoeran, nola junda eguna, eta batez ere nola junda ira azkeneko kilometroiek Lizarrietan gora. Sean eskapada joan da, eta nahiko denbora hartu dut, eta azkenean ritmoa jarri da, atzekaldean, eta eskapada harrapatzea lortu dugu, eta gero subidan, besta egin nola korte bat egon da, eta hor neoni. Eta gero subidan Facundo Ambrosi eta ni jungara, eta ataketara ibili gara, baina azkenean ezin gehiago, eta amaos garren postua dago da. Ezin ulertu Facundorekin? Eh? Ezin ulertu Facundorekin? Bueno, bea azkar ibili da, buru azkarra izan du. Azkenean atzean hiru txirrindulari indartxu zituelako, eta azkenean be ekipoa oso indartxu dago. Zer moduzko sentsazioak Ipar Euskal Herrian lehiatzen? Sentsazioak oso onak. Azkeneko parte honetan petatu dut, baina bestela oso gustora sentsazioekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko.